Zaitezte bizi errantzuten agintaria Ilegingo zareten bertzela Baina nork dio bizitza eriotzarik ezan dela Baina nork dio Eta bizitzagatik hiltzen banaiz Zein izanen da ene damua Ilartean bizitzea Hilik ez bizitzeko Eta bizitzagatik hiltzen banaiz Zein izanen da ene damua Ilartean bizitzea Hilik ez bizitzeko Iak agertzen zaizkit ametxetan Erran ezin zaitezte bizi denbora duzuen bitartean Iak agertzen zaizkit ametxetan Erran ez bizi zaitezte bizi Pasa ondotik gau batzuk ontziritsi naiz Iritzi bat hau dena hotz ikusten dut Bizia motz ikusten dut Pasa ondotik gau batzuk ontz iritsi naiz Iritzi bat hau dena hotz ikusten dut Bizia motz ikusten dut Eta bizitzagatik hiltzen banaiz Zein izanen da ene damua Ilartean bizitzea Hilik ez bizitzeko Eta bizitzagatik hiltzen banaiz Zein izanen da ene damua Ilartean bizitzea Hilik ez bizitzeko Bueno, Olaia, noiz eta nola hasi zinen musikan mundun? Bueno, musika mundu berez, txikitatik hasi nintzen, txikitatik beti gustatu izan zait, atentzioa deitu dit, eta trikiti saio izan txut, ez egit, 10 urte inguru. Gero txistuak nire hasi nintzen, utzi nun, eta gero pitxi nire lagunakin hasi nintzen kantu zarrafarik eta horrela girotzen. Eta gero denbora batera okurritu zitzaidan, hastean nire aldetik gitarra pixkot ikasten, Iruñan ikasten hon, eta han nire atxalde aspergarri horietan hasi nintzen gitarran akorde batzuk ikasten eta hola. Eta gero inguruko jendiri esker ezagutu dut bertze nire pedala, erabiltzen duten pedala, looper pedal bat existitzen zela, entetu nintzen, eta hori hortxe hasi nintzen salseatzen. Betitik gustatu zait pila bat, egiarran. Eta ze helbururekin hasi zinen esango zinuke? Hola, azkenen gitarrakin, zure kabuz, ez? Triki eta txistu alde bat eutzita? Bai, helburua ez nuen, beti izan du da gehiago nire buruntzat. Osa, nire buruntzat edo espresatzeko modu bat,
ez dakit, sortzaile, igual nahiko sormen handiko persona naiz, eta hor gehien bat hori, sortzagatik, probatzagatik. Den helburu, behintzat deus irauzteko helbururik gabe, ez mundutik ibiltzeko helbururik gabe, sortzen zena. Oso ongi, eta kontzertuk esan duzu ibiltzen zala looper pedal batekin, ezta? Bai. Azaldu beharko da, hemen jendek ezagut ulertuko oso ongi. Ja, bai, ez dire sobera ezagunak ere gauzaiek orainik. Pues, looper pedal bat da buklean grabatzen dizun makina bat, edo ez dakit, batu nire looperra batu 5 kanal, eta jo baten naiz grabatzen ahotsak eta gehitzen, gitarrakin eta nire beatbox efektukin. Eta hori, badut 5 kanaleko pedal bat, orduan sartzen dut gitarra, eta gero ja ahotsak, koruk, eta denetik pixkot. Oso ongi, eta komposatzen, hasi zinela komposatzen esan duzu, edo, inkietuduetako bat oizela, ez, komposatzea. Bai. Eta ze estilotako kanta komposatzen dituzola esango zinuke ez? Askotan zaila da, ez? Esatea ze estilo, baina... Bai. A ber, beti izan dut fama de melankolika total. Bino, egia da bukaeran, azkeneko kantak sortu justenak eta gehiago nire luperrak eta bertze katxarroren batera biliz, gero eta ritmo gehiagokin sortzen ari naizela. Hori hautsi nahi nire, fama hori hautsi nahi nire, paso de ser la tristeza hor. Eta orduan, rigi ritmuk ere haunitz erabitut, gustatzen zaizkit, orduan, hori, den tipizko, eta ziren lasaiago, melankolikoago, eta orain ja kaina gehiago sartzeko gukimen, fin. Eta letratan, ze topatu dezakegu zure letratan? Lehenengo diska bakarra dutena, grabatzen, badire kantak denetarik, nire ikuspuntua mundu egoeran ingurun, gero, egiten dut lan paralisi zerebraleko pertsonekin eta hola, eta erabiltzaile bat hiltzen eta hori, eta bera agurtzeko modu bat ere izan zen kanta horietako bat. Gero nire haurtzaroko denetik. Zure bizin laburpen mota bat, ez? Bai. Abestitan. Autokritika bat edo denetik, bai. Eta esango zinuke daukezela filosofi konkretu bat konposatzeko garaien edo kontzertutara joateko garaien izan daitekena, ez dakit, bertakora moldatzea edo gutxikin ikea, edo nolabaiteko filosofirik badaukezela? Ez, egiarran salsear. Nire guztien zait, gero eta gauza gehiago izan salseatzeko eta gehitzeko nire doinu bat sortu gitarrakin, eta horreri gero eta gehiago gehitu, filosofia balimada dut bat hori izan entzen. Eta badago abestin bat edo kantan motan bat entzulek gustoko daukena edo gehiago erantzuten dona kontzertutan? Ditut pare bat luperrakin egiten dituztena badutela bukle bat eta gero egiten dut, kantatzen dut, bino tarareatzen dut bezala, egiten dut runtatun, hola. Orduan, hor bai bukaera, azkenko kontzertutan eta bai probatu izan nun iraustera jendiri, eta orduan badire puska konkreto batzuk kantatzen zutela, eta orduan hor bai animatzen da jende gehiago. Eta gero bertze kanta konkreto bat igual, tristegoa edo doinu lasaigoietako batekin, bai unkigarri guk edo izatera jetual izan direna, bai. Oso eta repertorioan dena die zure abestik edo badaude bertsioak edo? Bertsiorik ez dutin orain arte, egierran. Bai badut bi kanta bat ditut erderaz lagun batek idatzia, eta gero ere badut bertze kanta bat, bertze lagun batek idatzia, hori euskaraz dat. Bai hartu ditut 3 kanta nire inguruko jendik idatzia, eta gustatzen zaik pil bat, gainera, bai. Oso ongi, eta entzaiatzeko, non molatzen za, azkenen, esan oso luperran historia hori bai, azkenen montaje txiki bat da, ez? Ez zin lekutan ez zin dozin duten entzaiatu? Ez, eta hori da gehien kostatzen duen azkenin. Badugu entzaitzeko lokal bat, eta hortxe izaten txut montatu katxarro guzik, kableado guzik, gorrotatzen duten zerbait, baina, bueno, lokal horretan ensaiatzen dut, eta ensaiatzen ere momento lasaienetan, eta, hori, ez da gire doze momentotan aietzen naiz jotzera, Joaten naiz, baduz giltza ez dugu ordutegikin problemarik eta deuz, orduan, edo zen momentotan, bastante ensaiatzen dut gainera, jotzen dut bastante. Eskertzen da hori, eukitzea espazio bat azkenen, elkarrizketa egiteko garaien ohartua hiritan zailegoa dela, ensaio lokala eukitzea hiritan baino. Eta hemen zuri lesakako udalak edo uzten dizun espazio bat da, edo...
Leku hau konkretua bai, gaztetxea da. Udalak zeditutako gaztetxe bat da. Eta hemen, ordutegikin eta bai jende gehiok erabiltzen aldula orduan koordinatu behar izaten da. Bino bertze lokalan da guk ordaintzen dugu, pribatuki ordaintzen dugu, lagun kuadrilla gara, 4 pertsona bakarrik. Eta pagatzen dugu alkilerria betero eta behintzat badugu espazio hori guretzat. Eta ordutegin ere bai, ez? Azkenen eozin momentan joan alizatea ere bai, kriston. Bai, badugu sorte hori da, etxe bat, ez da inor bizi ondun, ez da gainin ez du bizi lagunik, eta batxu kriston pareta gore lodiak, etxe zarra delako. Eta alde hortatik zorion txo naiz, hor bai kantatzen aldut, eta dut oiu, edo nahi dutena. Eta, zen musikan referentzik topatu ditezke zure abestitan? Azkenen aitzen dozun musikak seguro eragin handia daukela... Bai, badu. Luperran mundu hori ere bai zautzera eramizian Iseo abeslarik. Berak erabiltzen zuen modu sutil hori eta ahots fina dut, eta nik ere nahiko ahots suabia dut. Eta gustautzita pil bat, egia erran deitu zian atentzioa pila bat. Eta bai, nik uste Iseo bai influentzia izan du dela Luperran berekin izautu nun gehien bat, bera ditzen. Eta, eske gero, naiz, ditut ustean zait pila musika desberdin. Izatea dut influentzia, berri txarraken influentzia izaten aldut, zeta dut reggae talde, edozen taldeen influentzia. Edozen, eske ez dakit. Zea maiz ere me encanta, indar hori, neska horrek irausten duen indar hori eta nahiko nuke jakin espresatzen ere holko zerbait. Ze bai sentitzen dut hori, gogo hori behintzat argi gelditzea zerra nahi duten eta doinu horiek eta bai. Eta Ibiliza beste proiektu dutzen esan duzu, ez? Pitxikin kantazarrak jotzen esan duzu? Eta hortaz aparte beste proiektu maten Ibiliza? Pitxikin bera, Pitxikin sortu, grabatu genuen diska bat, ez dugu ateri, inoiz, fundamento faltan gatik. Baina bai, Pitxikin Ibiliza nintzela kontzertu egiten gure talde propioa bezala, gure kanta propiuk eta teitzen. Eta gero, badugu batukada talde bat ere, perkusio talde bat, zen ere taldekedik hilko diate hori erraten badut, batukada etzai gustatzen. Eta hortan ere 3 urte bagabiltza jotzen, eta ikasten eta dena, txela parte ere zerbait jotzen du, salseatzatik. Salseatzekin, ez? Dena egin bate jotzen. Bai. Eta zerek motibatzen zaito, azkenen, bada inbertsio bat, bada denbora inbertsio bat, diru inbertsio bat, eta urte mordoska batzuk damazkiun hon arten, ez? Zerek motibatzen zaito baindik eseitzea konposatzen, edo kontzertutara joaten, energia hori? Egia da batzan kontzertuako motivazio falta badutela. Ez dut ongi pasatzen, jende aurrin abestu behar hori edo hainbertze erakutsi behar hori ez dakit. Ez dit sobera konbentzitzen eta ez dut sobera disfrutatzen. Bino gehien bat terapeutikoa delako niretzat. Hori dut motivazioa. Zeba bai da gastua, bai da aldiro jarri zerbait austentzaizu kable bat eta austentzaizu eta frustrantea honiztan, bino betetzen dit pila bat. Eta esango zenuke badukezela bereizgarri bat, igual beste luperrakin ibiltzen den jende batek ez daukena, edo azkenen kantautore batek ez dauken bereizgarri nabarmenik, luperra izan diteke adibidez, ez? Bai, luperra uain arte behintzat bai izan duela zerbait berria, jendiri ez, atentzia deitzera jetu dena. Bertzela, ez dakit, ez nuke erranen. Nire letrak dire, ez dakit nire musika egiten dut, mino ez dut uste, ez da daula, ez dakit zerran, ez nuen erran. Eta nolako lekutan joizozo kontzertuk, ez dakit zemat kontzertu izan dikezon luperran historia honekin? Baina, ez dakite, espazioa hondik die, tabernak die, gaztetxeak die? Nire lehenbizko kontzertua izan zen Donostiko Dokan. Nire lagun batek aurkezten zuen bere diska, grabatzera lagundu zian, dena intzun lagun horrek. Eskertzeko badiot dena, bainat antxustegi gizon, jauna. Eta hori, lehenbizko kontzertu hura Dokan, izan zen niretzat sobera handia. Mino haitz ongi ateri zen, eta egia erran feedbacka izan zen haitz positiboa eta haitz motibantia. Torrizitan jendia, ez nu inoiz abestu bakarri, jendin antzinen, nire luperrakin eta denakin. Eta egia erran hori atentzioa deituzun nik uste, eta diskak saltzeko nituen paratu. Eta idatzi zen nota bat, mutiko batek, en plan, segi horretan, luper horrekin, ez egize, bai, izan zen polita.
Eta gero, pues, hemen ingurun herrian jo izan dut, bai, ostatutan, eske hemen 20.000 aldiz jo dugu ja. Eta bai, gehien bat, espazio txikigotan gustora goiotzen dut egia erran. Haundi eta mino. Azkena izan nintzen Gorka Urbizen telonera, intxaurro ondo, eta hor ere, izan zen kriston aukera eta konten, mino, niretzat haundi gelditzen zaizkit pixkot espazio. Hor estenarioa bainen alto dago nintzen, ez dut. Ja, gertutasune da hor faktore importante bat, Bai, nola bakarrik ere nagon, eta ite duten musika, luperrak ere exigitzen dit konzentrazio estremo bat, pixkot. Orduan bai nahiago dut espazio lasaigo batin, eta jende gutxigo hurbiltasun gehiago izateko. Eszenario baju bat, ez? Bai, alba lurri nobe. Bai. Oso ongi, eta denbora guzti hontan, esango zen duke ametsik bete dezola musikan mundu hontan? Zure letrak, zure abestik, azkenen, kontzertu bai segun leku diferentetan ez? Gorka Urbizu baino lehen jotzea adibidez, edo? Hori izan duzen, bai. Hori bai izan zen amets bat edo bai, niretzat da Gorka Urbizu da mito bat, ez dakit. Bai dutela influentzia bezala, segitu dut haunitz, eta bai izan zela niretzat sinesteko zaila. Jo eta gero ere egon nintzen bere kontzertun eta ditzen nun, eta aipatu zian, eskertu zuen hori, olaiari eskerrik asko ez zidan, eskezin nun sinetxi. Egiarran egun hori izan zen superpolita. Eta metxikola, bai jasotu dut hori, jaso dut pertsona honitzen hori, komentario positibo hori edo ez nuen nahi ez pentsatuko. Bai, ez dut ez da musika hori handin pentsatzen. Nahi egite dut musika niretzako eta bai jasotu dut gauzaitz politak orduan bai, uste dut bai ez. Eta lekuren baten, leku bereziren baten jo duzu, zuretzako kutxune den lekuren bat? Hori azken hau izan zen berexia ez dutena bizin antziko, eta gero, espazio, eske nola kontzertu gero ez dut, lasai ez dut inoiz abesten, ez dakit ze leku erran, egia erran. Eta nahiko zen duke lekun baten jo, tipo taberna hontan, espazio hontan, gaztetxe hontan, edo... Edozen espazio eta edozen tabernatara urbildu, probatzagatik joan nintzen edozen lekutara. Eta guainek igual dut deskubritzeko leku perfektu hori ez. Eta badukezo erronkarik epe motz edo epe luzera, grabaketarik, abesti horrik, zerbait? Orain nago gehiago ikasten eta bilatzen nahi duten estilua edo nahi duten musika. Badut erritmo kaja deitzen zaio ez. Erritmo kaja bat erosi dut eta nahi dut horrekin ere pixko fusionatu nire ahotsa eta nire doinu soinu horietara, orduan nahi dut ikasi, oain ikasten nago. Nio bai badut proiektua, badut lagun bat musika elektroniko egiten duna eta berekin pila bat ikasi izan dut eta nahiko nuke berekin zerbait sortu. Nio dago guain kanpun, bueltatuko da, ez duen presio bezala sentitzia, baina bai, sortuko dut fijo, baina sin prisas. Oso ongi, eta bukatzeko esan nahi duzun zerbait entzuleri zuzenduz edo? Espazio mamartzaiela dolko musikari eta musika talde guztiakeri, iruditzen zait gero eta espazio gutxigo ematen zaiola kulturari eta balore gutxigo ematen zaiola izagutziri badirela pila bat talde, pila bat pertsona musika mundu horretan lanin, eta baloratu behar direla. Ez dela airetik ez dela inor bizi ez, eta nire kasu ez da, minio... Bai, iruditzen zait beti irrakaneatzen dela pila bat mundu horretan, eta iruditzen zait tristia. Bai ez, artista titulo edo artista abizen horren azpitiken ez, ematen do nola gustatzen zaizon ez, edo nola zure mundu edan remunerazioa hor gelitzen da bigarren. Hori da, ez duela kostatzen edo hauniztan hortaz bizi den pertsonak ere regateatzen saiatzen dire eta azkenin kostatzen du pertsona horiek kontzertu bat lotzia, ze beti badago gaztere bat bertzen horbait gutxigo eskatuko duna, ez? Baina azkenin da lan bat bertze dozen bezala eta baloratu behar dela. Ongi, eskerrik asko. Eta deus. Ateratzen
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.